izan ere, Mari Jose Iñarra gurekin dugu. Mari Jose Iñarra, arratsaldeon. Zer moz, ondo, eskerrik asko etortzeagatik, Gai honek sekulako zalaparta sortzen du. Bai. Baina gertatzen ari da. Bai, aspaldi gertatzen ari da, bai. Aspalditxoan gertatzen ari da. Bai, eta gero eta gehiago. Eta gero eta gehiago. Zu ginekologoa zara, Donosteko ospitalean, eta Pilar Klinikan laguntza bidezko ugalketan aritzen zara, no, baita esateko. Bai. Alokairuzko ama bat nahi banu, zema kostako litzaiake? Segundan orajun. Ba, esaiazu, Merkena non da? Merkena Indian. Indian. Bai, baina... Baina ze arazo izango nuke, Indian... Gehien bat paperak. Ontsen bertan paperak. A ber, Indian 2005 urtean hasi ziren, zabaltze tratamentu honek, eta klinika asko zabaldu dituzte, eta, bueno, ipini dituzte neurri batzuk, ze negozioa asko handitu zen. Orduan, ipini dituzten, bueno, puntu klaru batzu dira, bikoti esan behar du heterosexuala eta eskonduta eraman 2 urte. Eta hortaz aparte, beste traba da paper kontua. Paperak hemendik eraman behar dira. Hemengo kontsuladuak egin behar du paper bat esaten tratamentu egin baino lehen hau, hemen ume hori onartuko dala bikote horren seme bezala, ero alaba bezala. Eta hori zinezkoa da. Ze paperak han egiten dira. Umea jaio eta gero. Ze kasure emat izan da, Indian umea jaio eta gero ona ekartzeko arazoak izatea. Arazoak. Zema kostako zait Indian? Barkatu hain astagirtena izatea, baina 13.000 euro dena? 13.000 bat euro. Eta horretatik, amarentzako dira 2.000 bat euro. Baina kontuan hartu behar da, han soldata urtean gutxi gora bera 550 euroko badala. Alegia, esan nahi dazu, bataz beste, 15.000 eurorekin, bidaiak eta sartuta? Bueno, gero normalian gehiago irtetzen da. Hortaz aparte, horrekin ordaintzen da amaren tratamentua, amaren haurdunaldian kontrola, paperak, agentzia bat, baina gero edozer gauza suertauta, adibidez, amak ospitalean egon behar baldin badu ingresauta haurdunaldian zerbait gertatzen dalako, hori dana ordaindu beharra dago. Orduan, gastuak aldira hunditu. Ja, hori da Indiako adibidea. Eta seguruena, behin eta berez esaten ari zarete adituok, seguruena nolabait adierazteko, bakite gai honetan, hitzak gogor xamarrak izan dituzkela momentu batzuetan, baina seguruena Ameriketako... Legearekin trabarik ez eukitzeko, ero problemak ez eukitzeko, Estatu Batuak. Eta Estatu Batuetan, adibidez, Kalifornia, aipatzen da, behin eta berez. Kaliforniara, oinartian jende gehienak Kaliforniara junda, ze Kalifornian gauza gehiago onartzen dira, errezagoa da, erreztasuna gehiago dago. Kalifornian izan nahi dutumea, Mari Jose? Kalifornia garestiena. Ja, zematean atareko zait? Hemeniko kostaldean merkiagoa da. Bai, zema kostako zait? 110.000 bat. 110.000 euro. Tira, umea izan nahi badut eta... Tira, ez da, 3. Edo bai, baina tira, 110.000 euro. Horretatik amari zenbat geratuko zaio? Han gutxi gora bera, amari 20.000 bat, ero. 20.000 euro irabaziko ditu. Eta beste 3 guztia? Gehien bat, agentziak. Agentziak, eta zer egiten du agentziak? Normalian jendeak, hau dana, interneten bidez normaltian giratzen dabe. Eta ezautzen ditue hainbat agentzia desberdinak, jartzen dira harremanetan, eta gero segun eta zeinekin tratu hobi euki, irofilin hobi euki, arekin egiten dutelan. Eta honek egiten dutena da, klinika batekin harremanetan jarri, alokairuko ama topau, eta falta baldin bada baita, obulo emailea topau. Eta gero, paper kontu guztiak. Eta, bueno, Ameriketan egiteko gurasoetatik bat behintzat izan behar du aita biologikoa. Hau da, ezin da izan obulo emailerana, hasi emailea eta alokaruzko umetokia. Izan behar du, bietatik bat guraso biologikoa. Adibidez, gizona aita bikotiaren bat, bikoteko bat izan ze bikotia bisa mutila baldin badie, bat bakarrik alda izan. Edozein kasutan, Ameriketan seguru egingo digutena paper kontua, eta hemen importako duena ez dakite zer. Eta gero, diru horrekin bebai, ordaintzen da amaren haurdunaldian zainketa. Eta gainera, zenbat eta ume gehiago barruan egon, diru gehiago ordaindu behar da.
Ez da berdina haurdunaldi batekoa izan, edo bikoa izan. Ja, tira. Eta paperak seguru egingo dizkiute? Bai, paperak, han legeak onartzen du paperak egitea. Han paperak egiten dira, umia jaiotzen danean, paperetan betetzen da amantokian, ez da agertzen aman izena ipintzen da, alokairuzko umetokia. Eta gero, gurasuen abizenak. Eta horrekin, juten da kontsuladora. Lehengo, hango epaile batek, ero auzitegi batek, onartu behar du ondo eginda dagoela prozesu guztia. Hau da, amak berez, bere kabuz, onartu da bela alokairuzko ama bat izatia. Eta amatosunari uko egiten dionean, ondo dagoela, eta nahita egiten dula. Eta dana, prozesu guztia, ondo egindala eta legezkoa. Alegia, ama horrek hemendik urte batzuetara nik umea ona ekartzen dudanean, ez diala eskatuko. Ez. Alegia, ez duela esango, aizu, ni naiz ume horren ama. Hemendik 10 urtera. Gauza horre guztiak kontratu baten beteta daude. Bikotia ara juten denean, egiten da, ospitalean egiten da maraton deitzen da gauza bat, eta hor egiten dira azterketa fisikoak eta analiziak eta danak ikusi, eta hortaz aparte, gero azterketa psikologikoa, eta kontratuan puntu guztiak garbi pintzen dira. Zenbat embrioi transferitu, zenbat noiz aldan abortau, bat baino gehiago baldin badago aldan kendu, gauza guzti danak klaru ipintzen dira. Eta gero, amak uko egiten dio amatasunari jaiotzen da momentuan. Gaina, normalian, ama ez da izaten ama biologikoa, obuluak gehienetan ez dira izaten ama horrenak. Ordan ez dago lotura hori bak. Lotura zehatz hori, bai. Tira, aizuet tertuliak edo, ez da egite kaldera bat zehatu zaizuen, informazioa biltzen ari garelako? Horrenien gauza bat esan, hori bai. Hau da aldaia negozio bat bezala ikusi, eta nik ez dut esango nik aldero kontra nagon. Baina bai da modu bakarra umiak eukitzeko bikote batzuentako, ero emakume, ero bikote batzuentako. Badaude emakumeak ez daukena umetokirik adibidez. Ero kendu egin diogulako, ero eta umetoki gabe jaio dielako. Eta ez dira joten hau egitera estetika kontuagatik juni izan dirala batzuk. Baizik eta eron moru bakarra ama biologikoa izateko, dala, bere obuluak beste norbaiten umetokian ipini eta ume hori berarentzat izan. Bai, teknikamente alda egin, gainera ez da nekeza, eta pertsona horrentzako da aukera bakarra. Eta badaude beste pertsona batzuk ezin dutena adoptau adibidez. Emakume batek minbizi bat baldin badauka ez dotze ume bat emango. Ezin du ume bat adoptau. Minbizia daukalako. Minbizia baldin badauka eta bere gorputzian ezin badau eraman haurdunaldia aldau aukera horri euki ama izateko. Baina adopzioa adibidez kasu hortan ez da bide bat emakumero bikoterrentzako. Galderaren bat bauzue, edo? Horre, esan daue, umetoki bat alokairuen hartzen danien, umetoki horren barruen sartzen duzu, nolabait, ernaldutako obulua. Ernaldutako embrio. Obulua, hasiarekin ernaldu, embrioia sortu, eta umetokian jarri. Bai, da, ama, osea, genetikoki, ama elitzeke izango, sekulebe, alokairuen emon dauen... Alda izan, leku batzutan, bai, beste batzutan ez. Adibidez, Indian alda izan. Bien. Eta emakume batek, lehen esan duzune, kanzerra badauko, da obuluik espadeko, orduen horrezaren bida. Lehenengo obulu erosi... Emakumeak edoza gauzagatik espaldin badauka obuluak, umetokikoa alokairuak mota desberdina dira, segun eta amak umetokia daukan emakumeak ze parte hartzen daben. Aldu bakarrik ipini umetokia, ero alditu ipini obulutegiak, ero obarioak, obuluak emateko. Orduen genetikoki be ama izango litzeke? Baina adibidez estatu batuetan egiten dena da, obulu emalia edo hemendik ero atzerritik jundako emakumearen obuluekin sortu embrioia eta
beste emakume baten umetokian ipini. Eta orduan, kasu hortan, emakume horrek ez dauka lotura genetikorik. Tira, hauxe da gaia, Hemen jende asko egiten du hau? Ez, gutxik. Gutxik. A ber, indikazio medikoak badaude, badaude, emakume batik espaldin badauka umetokia, aldu. Beste gauza bada, nahi duen ez du nahi. Normalian prozesua gogorra izaten da, baina hor ja emakumeak ero bikotiak erabaki behar dabe, zerri emoten dutzen garrantzi gehiago. Batzutan, gu pentsatzen dugu betik ama izateko geneak daukela garrantzi ondiena, eta hori ez da, hola, adoptatutako familiak eta sortutako familiak ume horrek berdin maitatzen die. Eta ez dira genetikoak, obulo hasi emaileekin eukialditugun umiak berdin maituko ditugu. Bakarrik bikotiak erabakitzen da, emakumeak hori dan bere aukera ume bat eukitzeko. Ez dare asko, ze indikazio medikoak ez di asko, hori bai. Lehen biharra berdina zan eta ez ezagun hau zan edo esan egiten oin, ezagutu egiten dira lekuak eta dana dago eskutik pixkatxo bat gertu hau eta lehen ezin zan hain diruagatik oin beste leku batzuk zabaltzen dira eta dirua gutxi hau da eta batzuk aukeratzen dute nahiz eta hain seguru ez esan, merki hau adanez horrea jutia. Hortxe dago kontua, gaia hortxe dago, gizartean dagoen gai bada, pixkanaka gainera, personaia ezagun batzuek esan dute, era honetara ekarri dutela umea, Ricky Martin, ez dakit, Sharon Stone bera, edo esan dutenak. Edo Miguel Bosé bat, edo dena delako bat, eta gaia hortxe dago, gizartean dagoen gaia da, eta asko estimatzen dizugu, Maria Jose Inarra, gai honi buruzko informazioa emategatik. Eskerrik asko, benetan.